Inor ez dagoenean isiltasunean argitara ateratzen diren bizilagunak grabatu ditu gurekin dagoen Einaut Gardokik. Arratsaldeon, Einaut, ze moduz? Arratsaldeon oso ondo. Ondo, hementxe harrapatu zaitugu Urkuluko urtegian goian, ez dakit orain ere lekuren bat bila zabiltzan, horrelako kamera bat jarri eta inor ez dagoenean ateratzen diren bizilagun horiek kuskusiatzeko? Hemen egisa esan nahiko leku politxagaz eta ez dakit botako biztazon bat, lekuren bat aurkitzen duten. Nondik bururatu zitzaizun, mendialdean basoan kamarak jarri eta gauez edo inor ez dagoenean ateratzen diren animali horiek grabatzea. Gisa esan, beti da nik gustatu izan gate animalixak, eta beti hori intriga hori edo kuriosotasun hori ze momentutan edo ze animali biltzen dien gu biltzen gari lekuetan, baina beste ordu batzutan, eta azkenean hori izan zen, piztu zuztana ilusio hori edo hori gogo hori jakitzeko animali horrei buruz pixka gehiago. Zenbat kamera jarrita dituzu bertan, nola jartzen dituzu bertan kamera horiek? Oin daukot bi kamera, ze aurten erosi dut bigarren bat, eta normalian jartzen ditut hori gordelekuetan edo bestela bidezketan, eurak transitatzen dituzten bidietan, eta gero jartzen ditut zuhaitz baten lotuta, eta pixkat angulu honakin, proba batzuk inaz, nik lauanketan edo pixka makurtuta, animali baten antzera, eta ikusteko enfoke hona daukola, eta gero martxan ipini, eta egun batzuk ostia, bueltau, emaitza ikusteko. Kamera horiek leku aldatzen dituzu, leku berdinean jartzen dituzu denbora prozesu guztian? Dauko leku batzu hartuta leku hon bezala, edo batzuk nahiko denbora asko aukitzen dute bertan, eta gero batenaz probatzen leku desberdinak edo zona desberdinak, desberdintasunak ikusteko, baso pagadi baten artean edo pinudi baten artean egon ikusten desberdintasunak, eta holan, probatzen poliki-poliki. Dela zenbat denbora jarri zenuen lehenengo kamera? Lehen dengon kamera, ja urte terdi pasatxo, erosi eta berehala jarri nauen, eta akortanaz lehenengo emaitza 3 orkatz izan ziela, batera, eta lehenengo bideo hori beti gogoratuko. Orkatzak aipatzen dituzu hainbeste denbora ikerketa eginak gero, emaitza hori bizilagun horiek izkutuan argitara atera ziren, orkatzez gain beste animalia klase batzuk ere aurkitu dituzu bertan grabazio horietan, ez da? Gehien bat orkatzak agertzen die, basurdiak be asko, eta gero animali batzuk, espezie batzuk, oso urrixa diera edo oso zaiak harrapatzeko, basakatua edo lepa hori xabe nahiko zaila da, eta erbinudea adibidez, indoten bidixo bakarra dau, gradoten bakarra izan dalako, eta gero posible da igual nibiltzen hazen lekuetan animaliren bat faltatzia edo besteren bat beste lekuatzen baino gehiago agertzia, baina hori lekuan arabera eta imaginatzen dut aldatuko dela. Hainbat eta hainbat animali jaso dituzu grabaketa horietan, ez dakit emaitza hori espero zenuen aurretik, ikusi duzun animalirik espero ez zenuen unean, neguan, udan, gauez egunez, arrasarik edo espero ez zenuena? Sorpresa eman dut, azerixa adibidez, nahiko bideo asko atera ditutelako egunez, eta ez nagoen espero hori, nik uste nagoen gautarra zela eta egunez oso gutxi ikusten zela. Era bidez asko narra ikusi da gabez, ez dau bideo bat bez ere egunez. Eta gero sorpresa erbinudeakin, eta gainera justo han inguruan nik begisekin ikusi txadoko bat.
eta horrekin sorpresa bai, eta gero adibidez jineta edo katajineta esaten den euskeraz, hori falta jat, han zonan ez dut aurkitu, baina bueno, nik uste dut inguruan numaitzen egon biko dela. Zer nolako kamarak erabiltzen dituzu? Bueno, hone die fototrapeoko kamera deitzen dienak, eta bueno, funtzionatzen dago daukie hemen movimentu sensore batzuk, honek aldietara eta honek aurrera, eta orduan animali batero mugitzen adien aurrean aktiba hauitzen die. Hemen dauko kamaria, honek graba hauitzen dau, hemen soinua hartzen daue bai, eta gero honek infrarrojuak, hori detektetan dagoenean dauela argi gutxi, piztu itzen die eta holan ikusten da txuri beltzian grabazioa. Egia esan kamera bitxia da, kanpotik ez du ematen horrelako kamera bat dela, menditik joan da ere ez, horrelaxe jarri eta gero aipatzen zen digun pixka bat kamuflatzen zenuela edo zerbait, ezta? Bueno, lehenengo nik jartzen du hori leku eskutu baten edo jentia estan pasauko leku baten, eta gero pixka bat bertako vegetazioakin pura kamuflau ez ikusteko. Eta hemen goizan bai jartzen dutzat zeo zer, eta inklinazio bat bilatu, eta gero behin enfoke hona dukola berdan itxi. Bueno, baina dut, hementxe kamera prest utzi dugu, iritsi zaigu orain guri ordua isilik joan, eta ia, orain arte bilatu dituzun bizilagun berri gehiago, bilatzen dituzun hemendik aurrera ere bai, beraz, isilik joan egingo gara, isiltasunean atera daitezela gaueko basoko gure lagunak. Eskerrik asko, Oñon. Eskerrik asko zuei.